aurkezten ari garen jarduerekin, pertsona guztiek bere garapen pertsonalerako eta sozialerako aukerak bilatze aldera mugitzeko duten eskubidea aldarrikatu nahi dugu eta balioan jarri ere. Mundu justuago, berdintsuago eta aukera gehiagorekin nahi dugu, hau da, pertsona guztientzako bizi kalitate hobeagorekin. Eta harrera gizartetan, Getxokoa bezalakoetan, auzokidentzako kohesio soziala izatea nahi dugu. Jakin badakigu horrek norberaren eta gizartearen eraldaketa eskatzen duela eta ildo horretan, Getxoko udala aniztasunaren kulturartekotasuneko gestioaren barrukoaen bat ekimen bultzatzen ari da. Horrela, aurten martxan jarritako zurrumurruen kontrako estrategia norberaren eraldaketarako eta konpromisorako gonbidapena da gizartearen aldaketa lortu ahal izateko. Gizarte horren oinarriak aniztasuna, lotura, bertokoen eta atzerritarren arteko harremanak eta diskriminazioa prebenitzeko partaidetza politikoa eta soziala izan behar dira.